Kaixo! Moz? Ondo. Ba, ni ez bereziki. Aste honetan kezkatuta egon naiz. Pozik? Hombre, bai. Noski? Ez, pozik ez! Ez da nire di esan, Pero garaia, Mikel Aritz, leixuri bai. Hau bai, performantza! Mikel Aritz, leixuritai bai, jokinetan ara! Mikel Aritz, jokin ara, Javier Maia. Ea publikoak ere? Hau da Maia gaur, oso ondo. Noren ideia izan da sarreren moda berri hau. Erantzuna, aurki, ETV bat. Hori espero dut? Horrela ezin daiteke bizi? Eskerrago porrotan un laster. Asko eskertzen dut aste honetako txisten saiakera, Baina... Balakizue txakorrak zeizkontzetan hitz egiteun? Ez? Euskeraz. Bakizu ez zeatik, esateulako. Au. Aparkatzea, zaila dago. Nik Bizkaian egiten duana iritsi eta uzu du kotxea edonon. Eta gero etortzen zain horret, aizu, hemen ezin da autoa utzi eta esaten dut, parkatu. Enara aurrekotik, ze izen zan honena? Nere txistia. Eta ze bizitasuna ematen ari garen, saioari. Hori uka ezina da. Baina nahiako ditut azken aldian egiten ari zareten magia trikimailuak. Ole! Zakua banatu genuenetik, apur bat umezurtz gaude. Ikasturte osoan zer neurekin izan dituan bi lagun handiren faltan nago? Zakua banatu genuen. Eta bigotiak endu dut, ez dakit igartzen dan, baina gaur bigotea binator. Baina aurrera, leixuriri kasu egin behar zaio. Gaur helburua kaso leixuri izango da finaltxo bat jokatzea edo? Ondo pasatzea berriz. Bai, Bai. Berriz, etengabe. Agur!